Eusko ikaskuntza, jakitez. Liburu bat dugu hizpide, Azken tranbiaren itzala, egilea Jose Ignacio Basterretxea. Atera berri den liburua, novela bada, Azken tranbiaren itzala, eta horixe gaia, horixe solaskidea geure honako kultur arlo honetan. Jose Ignacio Basterretxea eta Azken tranbiaren itzala, hemen Euskal Herri Irratian kulturgintzaren zabalkunderako lanean eusko ikaskuntzarekin batera kultur arloan. Gerra zibila, 1936ko ura, gerra galdua. Galdera ura, literatura bihurtua. Izan ziren, irabazleak ere, etzazuela pentsa, horiek ere horra ageri dira, elaberri honetan. Bide desberdinak, batzurenak eta besterenak, bide etsaituak. Baina, gurutzatu behar direla, hasieratik ikasiko dugu. Josi Basterretxea. Eleberri honek hitz egin halabeharrari buruz hitz egiten du, eta horretarako bi historia berezitu kontatzen ditu. Alde batetik kontatzen da historia bat Bilbo aldean kokatua dena, eta horretarako protagonista batzu dituena, eta gero kontatzen du beste historia bat, Bordeletik Bilbora etorri datorren kotxe baten ingurukoa, eta kotxe horrek izan dituen bere pasadizuen ingurukoa, ezta? Orduan, eleberri honek, baldin eta horrelako adjetibo bat beharko bazuen, eleberri honek hartu zezaken adjetibo moduan, homozentrikoa, ezta? Bi zentro desberdin eduki ordez, zentro bakarra du, ezta? Eta zentro bakarra hori da, hain zuzen ere, bi historia hauek bat egiten duten tokikoa, ezta? Beraz, Erretaguardian kontatutako historioak dira hauek, 1928 urtean kokatuak dira, Espainiako gerra bizirik dago, baina Euskal Herrian ja ez dago gerrarik, gerra ostea dago, eta frentea beste toki batzutan dago. Nafarroa eta Bizkaitik pasatu da gerra, eta beste kontestu batzutan dago gerra hori, eta hemen Euskal Herrian bizi dugun egoera, 38 ez da gerra zuzena, ez bada gerraren ondorengo izan daiteken hori ba. Hor dago zentratuta Azken tranbiaren itzala. Zentratuta hor eta galtzaileak dira, hor agertzen direnak, irabazle batzuk ere badira, uzut esan ditekela, irabazle direnak hain zuzen joan da etorri horretan, gestio bat egiten eta dabiltzenak. Bai. Erretaguardian kontatzen dena da familia baten inguruko nondik eta norakoa, familia horrek, esan bezala, ez du tiroa saiestu behar, bizitza saiestu behar du, ezta? Eta hori da kontatzen den zera bat, familia abertzale bat edo izan daitekena, familia republikar bat izan daitekena, gerra galdua du honezkero, eta bere bizipenak, eta bizitza, gerra osteko bizitza horretan, berak bizi dituenak, kontatzen dira eleberriaren parte horretan, eta besteak, gerra irabaztera doazenak, oraindik ez dute gerra irabazi, baina irabaztera doazenak, frankistak edo ditu nahi den bezala, hoiek bidaia bat egiten ari dira, ezta? Eta Bilbo aldera datoz Bordeletik. Bordelera abiatu dira hain zuzen ere, han negozio batzuk dituztelako, eta hoiek konpontzera doaz, ezta? Barku batzuk erreskatatzera, badakizue gerratan eta gerra zibil horretan, Espainiako gerra horretan, barku batzuk erretenituta egon zirela, temporada batez, Bordeleko portuan, hoiek askatzera, horrelako zera bat, hor badago intriga pizka bat, nola askatu eta zenolako sobornoak egin behar dituzten eta gero etorri egiten dira, eta etorkera horretan, kotxe horrek bere bizipenak ditu, bere historioak ditu, tiroketa bat, ez da gizera akinor, eta ailegatzen da Bilbora, ez da? Ez Bilbora, baina Bilbo ondoko herrizka batera. Ez dena kontatuz, no? Ez, asko gehiago du horre, irakurleak irakurtzeko. Esan edo dana da horre, eta, une gailur edo, nola esango genuke esan duzu, une nagusi horretaren bateko, eta galtzailearen aldetik, galtzaile direnen aldetik, hor situazio hain zuzen, humilaziotik gertu dagoen bat da, baina esan edo dana da drama bat edo oinaze bat egonik hor gai nagusi gisa,
Elaberria beste aire bateko ere badela, behar bada kontrastea bilatzen duelakota eta joan da etorri dinamiko horretan, eta bengantza txiki batzuk ere txartu ditulako narratzaileak, zuk, irabazlei, ez daki, alako mendeku txiki batzuk ere jarriaz eta, ez da? Baina ez dela, esan edute, oinazean zentratu, naiz hori izan behar bada une nagusia. Oinazia hor dago, baina, bizitza ere hor dago, eta nik uste dut, novelaren, beraren bukaera aldean ere, oinazia beste zerbait bihurtzen da, ez da? Protagonistak marrasterakoan, nik ez dut erabili nahi izan harri marmola, espada bustina, ez da? Nik ez duten marrastu nahi izan horrelako epika handiko novela bat, espada epika txikiko novela bat, ez da? Eta horretik zentratu nahi erretaguardian eta familian eta ez, frontean eta soldaduengan, ez da? Pizka bate jokoa hori izan, ez? Familia bat hautatzea eta horren inguruko zera batzuk kontatzea. Personaiak horri eman behar zioten aterabidea. Beraz, galtzaileen familia hori, da gerraren gurpila gainetik pasatutakoa, fronte hautsi da, kartzela ezagutu dute, gerra osteko erredenzio frankista hori zertan dagoen eta bizi duten hori kontatzen da, behartutako lanak nola egiten dituzten, militarizazioa, esan dut, hori mundua kontatzen da, ez da? Eta beste alde batetik kontatzen dena da, bidai hori kontatzerakoan da, bidai abentura bat kontatuko baliz bezala, komando batzu, Frantziara, han ere arazo ugari dituzte, bueltatzen dira, han gertatzen direnak. Eta Basabe Uriarte familia horren inguruan, ez da? Gertatzen direnek badute alabeharrarekin horrelako harreman bat, eta alabeharrak berak hurbilduko ditu, bi multzo horiek, novelaren erdi bukaera aldera, ez da? Azken tabiari itzal honetan, iten da, harrigarri kontrasteagatik, gaiak badu komplejidadea, badu puntu bat nagusi, gertaera bat, nebada bere xumea hori du, baina komplejidade bat badu, esate baterako, familien ekide diren jendeak, ugari dira, krokizata guzi, jarri duzu, informazio bateko, eta badu egitura komplejo bat, baina ala eta guztiz ere labur egite, 150, 160 horri alde, ala dira, ez? Irutzen zait, hemen beste ritmo batean eta asko zorri alde gehiagoko liburua edo zein duzu, gure izak sartu eta kendu utzi bere funtsian, bere sustantzian gaia. Pizka bat hori da, ez nuen hola novela luze bat egin nahi, beharrezkotzat jotzen ez nituenak baztertzen joan naiz, eta kontatu nahi izan dudana, komplejidadea hitz egiten duzu, baina ez da beste munduko komplejidade bat, kontatzen dudana da, bi bidaia, bidaia esterno bat, desplazamentuaren inguruan kokatu daitekena, Frantziara, kartzelara, miseriara, ez da, desplazamentu esternoari, eta gero desplazamentu interno bat, ibilbide bat, ez da, eta hor kontatzen da, zitalkeria, doiorkeria, nahi baldin baduzu, baina baita ere, ibilbide bat itxaropenera edo birsortzera, ez da? Bi bidaia horiek biltzen dute argumentua bere baitan. Komplexoa da, baina nik uste dut erraz konsumitzen den kontakizuna dela. Hala da, baina hain zuzen, baina gero kontatzailea, narradorea, denboran gure gandik asko zurbilago dago egungo zera perspektiba, beraz, esan edut, beste elementu hori ere baduzula, eta gero aipuak, aipamenak, edo, ez da gino esan, sekundarioak ez agertzen direnak, eta igual horietako bakoitzak ere eukizezaken desarrollatzeko moduko historia edo gehiagorako, baina horiek, esan edut, agertu bere aipuan utzita, segitu iten duzula, ez da zera... Familiarena komentatzen zenidan, nik garrantzia eman nahi nion novela honetan, familia historiari, ez da, tarduan, familia oso bat aipatzen da, ez da, baina gero benetan novelan, aurrera egiten dutenak, eta novelaren, kontakizunaren zama hartzen dutenak, dira familia horretako batzuk nola baita esan da, ez. Beste batzuk gelditzen dira, jake gerrari buruz hitz egiten ari garen, rekamara horretan, ez da. Hori aproposa inda dago, bai. Eta hori ze funtzio da, hori da verosimilitudea, egiazkotasun emateko? Bai, noski, bai, alaxe da. Jose Ignacio Basterretxearekin ari gara hemen solasean, azken tranbiaren itzalaz. Berak eginiko novela argitara eman berria, hemen kultur arloan.
Bueno, egiazkotasuna hause beste elementua, eta bide batez pixkatere ikasi zer ikusia ematen diguzu, zer da Moleskina? Moleskina da, zera, marka bat, nola da, apunteak hartzeko kuaderno baten marka bat, sin más, marka ezagun bat, nire ustez oso ezaguna dena, eta, bueno, hitz egin ordez, zera ez, bere bere kuadernoan idatzi zuen, bere Moleskinian idatzi zuen, badakitagian propaganda merkea egiten ari natzaiola, baina ez dakit izen propia eman nahi nion kuadernoari, izan ere, bueno, badu bere historia kuaderno horrek, edo marka horrek, ez da, eta, bueno, orain egin dezakeguna da, pizka bat, gogoa piztu jendeari, sarean sartu daitezan, eta Moleskine horretaz baliatu, nortzu baliatu diren, pintore eta idazleak esate baterako. Kuaderno modu bat, ez da? Bai, kuaderno bat. Bueno, kuadernoa, bestea, erretxako ente ditzeguna, eta hemen bai itzulita verosimilitud edo, eta behar bada ere, abia puntua zen izan dute liteken argazkia. Eta ikusi dugu bukaeraldera Mertxe Polo Andereak gordetako argazki bat. Honek, ustut, pista ondizko ematen digula? Bai, bueno, argazki azalean agertzen dira bi argazki, baina bat da, ez da montaje bat eginda dago. Orduan, bi persona ikusten dira lehen plano batean nola baita esan da, eta atzekaldean agertzen da, tranbia bat, ez da? Azken tranbiaren itzala deitzen baita novela. Orduan, bueno, kontesto bat markatzen du tranbia horrek, eta gero bi persona ikusten dira, bueno, nik esan dezan, bi persona horiek gure etxekoak dira, esan nahi dute. Eta orduan, bi persona horiek nola baita esan da, aktibatu egiten dute novelaren abiapuntua, edo bi persona horrek bizi dute novela honetan gertatzen denaren segundu bat. Horrela esan da. Eta, bueno, gainerakoa da autoreak eraikitzen duen zera fikziozko esplikazio bat segundu horri, más o menos, hola kontatuta. Bueno, hemen, gauza bat eta beste esaten ari gara, teknikan ladetik, bueno, laburrera, sustantziaren pila, egiazkotasuna esan dugu eta beste bat da gaianen tratamendua, hasieratik apuntatu, gertatu behar dena, hola, eta gero itzuli datu batzuk gehituz, berriz itzuli, hor ere teknika, bueno, bereziki landua dago, ez da garatuz, zehaztuz, gai beraren inguruan. Bai, bueno, zera da, zirkularra edo izan daiteken kontatzeko modu bat, eta bada baitaren kontatzeko modu bat, igual pizka bat, filmikoa, ez da, filmetan kontatzen dira historia batzuk, modu labur batean, ez da, eta beste historia batera pasatzen da, eta gero barriro bueltatzen gara aurreko historiara, eta gero beste salto bat egiten dugu etorkizunera, eta gero berriro egiten dugu atzera, eta orduan historia eraikitzen goaz, pasarte txikien bitartez, eta hurrengo pasarteak zehaztu egiten du aurreko pasartean iradoki egin den zerbait, ezta? Horrela dago idatzita novela. Baina orokorki esango genuke hemen kazetaritzaren teknika edo kazetaritza nola izan beharko litzatekenaren teknikaekin, ez da esan edut. Labur, zehatz eta mamitxo, 3 elementu horiek? Bueno, autorea kazetari baita. Eta kazetarien irakasle? Igarri behar zitzaion pizkat, eta? Bueno, aurrekoa mandatariaren, nola zen? Bai, mandatariaren gerla, bai. Mandatariaren gerla zen, eta hor Pirineotan, eta hor, bueno, epika bat, edo epikaren ingurukoak zirenak, hemen epika esan duzu ez, hemen retaguardia eta galtzaileen minori esan dugu. Ni zeurunako gehiago ere izanen direla, oraindik gerra denboretatik asko dagolako, oraindik tabu dena, aipa ezin dena, eta gora, bueno, zuk fetxa bat esaten duzu hemen, 38ko irailan 14 da, uste dut esaten duzu hori Santa Cruz, irailekoa. Bai, gure herriko jaiak dira Santa Cruz egunez. Hori Santa Cruz egunez hartzaiak bardean sartzen direna uste dut izaten dela udazkenari behira. Bueno, baina beste data batzuk, eman dezagun, hau 37 noski, baina guztaren 25, Santoña. Santoñakoaz novelatuta, narraziotara, literatura eramanik ezer ez dago, edo nibitzatu, ez dut ezautzen, ez dakite inor animatuko den, Josi? Bai, bueno, ni oraingoz ez naiz animatu.
Santoñak badu. Edozein gerrak badu, orain hitz egiten ari gara eta asko hitz egiten ari gara, zera ez, memoria historikoa errekuperatzea, berreskuratzearen inguruan, ezta? Berreskurapen hori egin daiteke, zentzu politiko batean, sozial batean, historiko batean, ezta? Eta berreskurapen hori ere egin daiteke modu fiktizio batean edo, zera ez, literaturaren bitartez, jakinda, novela historikoa ez dela historia erakusten dela, historia liburuetan, eta novelak beste zerbait direla. Alderdi hortatik begiratuta, edozein gerrak ematen du zerbait kontatzeko aitzakia. Gerra bat bada joko zelai bat oso interesantea protagonistak martxan jartzeko. Gerra hori hurbila denean, eta kasu konkretu honetan, gerra hori oso hurbila da, denporaren aldetik 70 urte besterik ez da pasatu, eta gure etxeetan segitzen da hitz egiten gerra horri buruz, eta orain berreskurapen historikoari buruz hitz egiten ari gara, beraz oso kontzeptu aktuala da, eta orduen asko ematen du horrek kontatzeko. Pasarte batzuk kontatzen dira horrelako eleberritan, beste pasarte batzuk ahaztuta daude. Nik ere zurekin konpartitzen dut ideia hori, Santoniakoa ez dela asko eraman literaturara. Eraman daiteke bai noski, eta eramateko ere gauzak agian argiago eduki beharko genituzke ikuspuntu historiko eta politikotik begiratuta, ezta? Baina hori da edo mina egiten duelako. Mina egiten duelako? Mina historia askok egiten dute gerra batean, ez bakarrik errendizio batek, eta esan edote bomba bat erortzen denean refugio batean horrek min izugarria egiten du, eta gutxiago kontatua da, bai historian eta baita ere eleberrietan agian, ez da? Gehiago gara, holan eleberrietan kontatzeko ez frontea eta ez hainbeste frontearen ondoren dagoen herri oso baten bizitza, ez da? Santoñak berak badu zer kontatua noski. Nik espero duen norbait animatzea, ez dakit, horrek emango luke, bai. Elkar argitaletxeak atera du azken tranbiaren itzala, Jose Nazio Basterretxeak idatzia. Basterretxea irakasle da Euskal Herriko Unibertsitatean, kazetaritza fakultatean irakasle, eta Euskal Herri irrati honetan laguntzaile. Arekin mintzatu gara, eusko ikaskuntzarekin batera hemen Euskal Herria irratian egin dugun kultur arloan. Eusko ikaskuntza, jakitez.